Bazen behin, elefante talde bat. Elefante gazteak, elefante zaharrak, elefante handiak, gizenak eta argalak. Desberdinak izan arren, oso zoriontsuak ziren, kolore berekoak ia denak. Denak Elmer izan ezik. Elmer ez zen elefante kolorekoa. Ostadarra bezain koloretsua zen. Elmer horia zen, eta laranja, eta gorri, eta larrosa, eta morea, eta urdina, eta berdea, eta beltza, eta zuria. Elmer oso alaia zen. Gora! Juhu! Berari esker, elefanten artean ez zen inoiz barre algararik falta izaten. Elmer izaten zen beti jolas eta txantxa guztien ardatz. Elefante bat barrezari bazan, Elmer ez zen oso urruti egongo. Baina Elmer aspertzen hasita zegoen hainbeste adar jotze eta burlas, naskatuta zegoen desberdina izateaz. Elefante koloretsu bat? Non ikusi ote da holakorik? Normala da, denei barregura ematea. Goiz batean, Elmerrek hankapuntetan alde egin zuen. Oianean barrena zihoala, beste animalia batzuk topatu zituen. Egunon, Elmer! Esan zioten, eta berak, egunon! Erantzun zien. Azkenean, behar zuen aurkitu zuen. Mahats ondo eder bat, elefante koloreko mahatsaz beteta. Bere trompa indartsuaz enborrari eutsi eta gogor astindu zuen zuaizka. Harik eta mahats muko guztiak lurrera erori zien arte. Elmer orduan mahats mulkoen gainean etzan eta itzulipurdika ibili zen lurrean. Ara da ona, ona da ara. Mahats mulkoak hartu eta bere gorputzaren kontra igurtzi zituen. Bukatu zuenerako, azalean ez zitzaizkion kolore arrastorik geratzen. Ez horirik, ez arrosarik, ez urdinik, ez berderik, ez beltzik, ez zuririk. Elmerrek beste edozein elefanteren itxura zeukan. Egunon, elefante! Elmer bere taldeko elefanteengana itzuli zenean, inorrezen haren etorrera sogartu. Beste elefanteen artean zegoela, Elmer oso deseroso sentitu zen. Zergaitiko? Ingurura begiratu eta betiko gauzek ikusi zituen. Betiko jana,
betiko zeru urdina, betiko euri hodeiak, betiko elefanteak. Elefante guztiak geldi-geldi zeuden, isil-isilik. Elmerri hainbesteko seriotasunak barregura eman zion. Azkenean, gehiago eutsi ezinik, trompa altxatu eta izugarrizko garrasia bota zuen bere indar guztiarekin. Izuaren izuz, elefanteak hankaz gora erori ziren. Elmer barrez lehertu beharrean zegoen. Beste elefanteak ere, hasierako ikara pasatu ondoren. Lastimal Elmer hemen ez egotea, barre ederrak egingo lituzke. Une hartantxe, sekulako zaparrada lehertu zen. Euritantak Elmerren gainera erori ahala, azaleko koloreak agertuz joan zitzaizkion, pizkanaka. Elmer, zelako txantxa, zer egingo genuke zu gabe? Inoizko txantxarik hobiena izan da hau. Bai, urtero ospatu beharko genuke egun hau. Elmerren txantxaren eguna. Elefante guztiok margo kolorez eta Elmer elefante kolorez. Esan eta egin, urtean behin margo kolorez apaintzen dira. Gorriz, edo arrosaz, edo morez, edo urdinez, edo berdez, edo beltzez, edo zuriz, eta kale gira egiten dute egun horretan. Elefante koloreko elefante bat ikusten baduzu, zaude ziur Elmer dela.